Ingurumenaren nazioarteko egunaren testuinguruan, zientzia komunitateak ohartarazpena egin du. Biodibertsitatea azkar ari da galtzen eta berau da pertsonen eta planetaren osasunari eusten diona. Ingurumenaren parte gara, baita arazoaren parte ere, irtenbidearen parte ere izan gaitezke. Gaur gurekin Miren Bego Urrutia, Euskal Herriko Unibertsitateko Ikerkuntza Gizartean Zabaltzeko zuzendaria eta biologian doktorea. Animalien fisiologiako irakasle titularra eta animalien aniztasunaz eta aniztasun horren garrantziaz baita gizakiontzat ere arituko gara. Miren Bego, kaixo, eskerrik asko Eibarrera eta sosola baserriko paraje honetara etortzagatik. Eskerrak asko zuei, gonbiteagatik. Ingurumenaren eguna pasada, baina ez genuke atzean utzi nahi, biodibertsitatearen eguna ospatu da aurtengo ingurumenaren egunaren baitan, biodibertsitatez ari garenean gauza askoz eta horien arteko elkarreraginaz ari gara, iztaki bizidunak, ekosistemak, aniztasunaz, eta ari gara animalia dira zehazki, zure arloa animalietan zara aditua. Bai, izatez irakasle modura jardun naiz, azkenengo 30 urteetan Euskal Herriko Unibertsitatean, eta nire arloa da animalien fisiologia. Beraz, honek eskatzen du animali buruz hitz egitea, baina fisiologia denez, eta fisiologiak aztertzen da funtzioak dira, baina hain zuzen ere garrantzitsua da fisiologiak integratzen dagoelako halabeharrez ingurunea. Hau da, animalia bat, ez da animalia bat isolatuta, animalia bat bakarrik uler daiteke ingurune zehatz edo konkretu baten. Ordan egia da funtzioak, arnasketa, digestioa, erizketa, ugalketa, badakigu zer diren, baina ez dira modu berean gertatzen animalia berean inguruneko baldintzak edo ingurunea bera aldatzen bada. Beraz, elkarrekintza horiek, eta hain zuzen ere biodibertsitatea eta aniztasun hori nolabait sustatzen eta potentziatzen eta benak badute zer ikusia hain zuzen ere animalia eta ingurunearen arteko erlazio horrekin. Bai. Erlazio horretan ulertu behar dugu animaliak nolakoa diren eta nola bizi diren, animaliak egunerokoan batzuk ikusten dugu, batzukin bizi gara bebai, ez? Baina zenbat animalia dago munduan, zenbat espezie ezberdin? Esan beharko nuke, zientzialari modura, ez dakigula. Esan nahi dut, kalkulu batzuk egin dira, egia esan, azkenengo urteetan, ereduak eta modeloak eta aplikatzen dira alakoetan, baina orain arte, kalkuluak egiten ziren bizidunei dagokien, ez? Gero sartuko naiz animalietan, baina biziduetan ezkenekin oso ondo 3 milioi bat edo 1 milioi tarte horretan, baina begira ina, ze tarte dagoen hor. Azkenengo azterketek, apur bat fintzen joan direnak eta kalkulatzen dabe bizidunen artean 8,7 milioi bat edo espezie egongo direla. Eta horretatik egia da gehienak animaliak direna. 8,7 horretatik kalkulatzen da 7,7 bat milioi edo direla animali espeziak. Baina hori da kalkulatzen dana, benetan ezagutzen direnak eta identifikatuta daudenak dira milioi bat eskaz animalien artean. Hau da, 7,7tik milioi batek izenak izango lituzkete. Hori da, eta hor badago gainera nola egiten den, lineotik nola esarri zen hori, zerrenda bat, eta hau da, familia hontako, hau da, espezie hau, eta hau da, genero honetako, orden honetako, hori antolatuta eta klasifikatuta daude milioi bat, baina apur bat gutxiago. Baina, egin diren kalkuluen arabera, eta kalkulak, zorrosten eta finkatzen joan dira, hain zuzen ere ikusita goragoko, hau da, arbola horietan goragoko familietan eta oinarrituta, zein esan daiteken aniztasun hori, ez da? Eta kalkulatzen da, 7,7 bat milioi. Hau da, 180 kalkulatzen da, apur bat gehiago itxastarretan, hau da, lurtarrak diren animalietan 180 bat oraindik deskubritzeko dago, eta itxastarretan kalkulatzen da 80 izan daitekela. Beraz, asko daukagu egiteko oraindik eta ezagutzeko. Pentsatzen, ulertzea hori zaila da, ez da? Uste dugulako gure planeta oso ondo ezagutzen dugula, eta igual ez dugu ondo ezagutzen. Alaxe da, ezagutzen dugu zati txiki bat. Nola jarraitu duzu egoera honetan, COVID-19 osasun krisi honetan animaliek izan duten protagonismoa, orain apur bat apaldu da, baina hasieran hainbat animali espezierengan jarri zen fokoa, eta herritarrok ere jarri egin duen fokoa, eta ongian horri begira. Alde batetik, esango nuke, beti ondo dagoela, medioetan ateratzen denean barreta jartzen dugulako, ez? Animaliak hor daudela eta batez ere kasu honetan aukera izan dugulako guretzat bat ere ohikoak ez diren animaliak ezagutzeko, ez?
saguzarra, pangolina, zibetak atera dira, dromedarioak, sugeak tarte baten hor, egonda nahiko nasmen hasieran logikoa denez, eta aukera eman duen zuzen ere ezagutzeko, eta gurean batere ohikoak ez direnak ezagutzeko. Baina beste alde batetik, nolabaiteko kezka baita, ezagutu denean eta hori lotu denez hain zuzen ere honek sortu duen pandemiarekin lotu denez, estigmatizatu ere egin dituelako, animalia horiek. Adibidez, ez da entzun da, hasieran hor nahiko segurua dena da, COVID sortzen duen birusa, estuki lotuta dagoela saguzarrek duten beste birus batekin, Ordan, egon dira hor proposamen batzuk, saguzarren kontra egiteko, horiek diren ez azkenean iturburua edo sorreran daudenez, saguzarren kontra egiteko, Pangolina bera ere, hor atera da, pangolina iaia iraungitzeko dago. Pangolina berria zen guretzat, ez genduan pangolina ezagutzen. Ez genuen ezagutzen, hala da. Eta gero jakin dugu gainera munduan trafiko ilegala jasaten duen animali nagusia dela. Hori da, eta hain zuzen ere hori ez da kasualitatea. Horrexegatik baita kandidato edo hautagaia da, bai? Naiz eta nik irakurri dudan irakurri ditudan berri zientifikoak esate duten, ez dagoela horren argi pangolina izan den, saguzarrek zer ikusia dutela bai, pangolinaren ez dago hain argi, eta irakurri dudan azkena da gainera, pangolina interesgarri izan daiteke lastertzea, izan ere, agian ez delako izan saguzarren eta gizakiaren arteko falta den urrats hori, espezie hori, baina pangolinak berak badituenez, ohikoa da izan ditzan oso antzekoak diren bi virus, gutxienez, bi koronavirus oso antzekoak direnak, eta berari ez dio inolako gaixotasunik sortzen, ikusi da, egon daitekela hori oinarrituta, pare bat geneetan aldatuta edo ez duten geneetan edo aldaketak dituzten geneetan. Eta beraz, hortik ere, etor daiteke, ezagutza, terapiak edo virusari aurre egiteko modukoak. Beraz, alde hortatik ere ezagutzeak... Hasieran erruduntza jo genuen, da igual laguntzaile izango zaigu, ez da? Hori da. Eta hortik ezagutza beraren garrantzia eta duen balioa, ez? Edo zein kasutan, aztertzea ondo dago, jakiteko, baterako edo besterako, baina gainera, kasu honetan, aukera eman duelako ez ezaguna zen zerbait, eta hortik lagungarri izan daiteken zerbait ere, ez da bakarrik ezagutza bera, eta hori bera ja bada onura bat, berez, baizik eta erabilera praktikoa ere izan dezakela, uste du ez dutenez, ikusi behar dugu ze gertatzen den honekin. Saguzarra izen ez danok ezagutzen dugu, sarri agertzen da alako, arazoak edo agertzen direnean, baina ez dugu hain ondo ezagutzen olakoan, ez? Izen ez bai, baina ez dakit fama txarrapur babe badaka saguzarrak. Bai, gainera pangolina orentxe ezagutu izan dugu, baina saguzarra gurean saguzar espezie asko daude, eta hemen batzuk baditugu, ezagunak ditugu, baina egia beti, aspalditik izan dagoela fama txarra saguzarrak. Neurri handi baten, gautarrak dira, eta horrek, iluna, eta beti egon dira, horrez, iluntasunaren mundu horrekin lotzen da saguzarra sorginkeriekin, mundu iluna ez bakarrik iluntasuna gaua, baizik eta horrekin lotuta dauden kontuekin, gero vampiruen kontuarekin, erabat kokatuta gelditu zen, txarraren alde hortan, ez? Baina animalien ikuspuntutik ere, egia da, balitekela lotuta egotea, ez dakit apur bat aparteko edo iluntasun horrekin, animalia modura oso berezia delako. Eta berezia da, beste gauza batzuen hartan, ugaztun bat delako. Hau da, egan egiten duen ugaztun bakarra, benetan egan egiten duena, ze beste batzuk igual apur bat planeatzen dute edo, baina nek egan egiten du, saguzarrek egan egiten dute. Eta hori, hegaztiek egiten duten zerbaita, eta bere momentuan, pterosauriok egiten zutena, baina horiek ez dira existitzen, egan egiten dute, eta orduan... Ezberdina, arraroa... Arraroa da, ze beste ugaztunik ez dugu ezagutzen, nahi izan du gizakiak urteetan egan egin, baina ugaztunek ez dute abilezia hori, ez dute gaitasun hori. Gehienak edo lurtarrak dira, edo uretan bizi dira.
Baina egan egiteko gaitasun hori oso berezia da, eta horregatik baita bere kokapena izan da apur batez. Sarritan honi buruz ezer ikasi ez duen batek esango luke, ez? Txori batekin antzekotasun gehiago dauka ugaztun batekin baino, ez? Beste ezaugarri guztiak ugaztunenak ditu, baina hori badu bitxia. Eta hori bera, eta horrekin batera, gautarra da eta buruz bera egiten duen lo. Hori lotuta dagoen zuen ere, egan egitearekin ugaztuna izatearren, oso zaila dauka betik abiatuko balitz, lurretik abiatuko balitz, despegatzea. Despegatzea da zaila. Horregatik, eskegita bizi diren, ez arboletan edo, alde batetik harraparietatik, babestu egiten dira, baina egiten dutena da gravitatea bera, aprobetxatu, jeisteko eta gero egiten dute egan. Gero, ekolokalizazioa erabiltzen dute, oso bitxiak dira, ikuspuntu fisiologiko batetik, hori, erabiltzea ekolokalizazioa, eroek erabiltzen dutena esatzeko edo lokalizatzeko oso modu finean erabiltzen dutena, oso bereziak dira, baina ez dute ezer kaltegarri egiten dutenik berez, ez? Eta gainera, oso gutxitan egiten dute gizakiaren kontra, intsektuen kontrolean ere parte hartzen dute, eta egan egitearekin hain zuzen ere, egon dira proposamen batzuk, egan egiteko gaitasun horrek, egan egiterakoan horrek eskatzen du energia asko erabiltza horretarako, ezta? Eta horrek eskatzen duen horren demandantea den prozesu horrek eragiten du gure material genetikoak kodetzen duen DNA-aren zatitxoak, ez? Hor apurtu egiten dira zelulak eta DNA-aren zatitxoak ere sortzen dira. Eta alde batetik hori, eta bestetik egan egiteak eskatzen duen temperatura hemendioa, ze nahiko normala da saguzarrak eta egan egiterakoan duten temperatura, ohikoa baino altuxeagoa izatea, eta 40 hurbiltzea, ez? Guretzat sukarra izango litzateken zerbait izatea. Badirudi bi gauza horiek batera, da, temperatura altuak nahiko ohikoak izatea euren bizimoduagatik edo euren jardueragatik, eta bestetik DNA-aren zati horiek apurtzen direnak, horiek egin dute euren sistema inmunea ohituta egotea, DNA zatitxoak badaude hortik, eta horren ez dute erreakzionatzen COVID-aren arazoetariko bat izan da, benetan larri gaixotu direnentzat, erantzun immunitarioa izan da, ez? Zitokinen ekaitz hori eta norberaren erantzuna, pertsonaren gizakiaren erantzuna. Hori ez ari gertatzen, eurentzat bi gauza horiek temperatura altua eta DNA-aren zatiak, virusarenak edo bereak, hortik ibiltzeak ohikoak direlako, eta beraz moldatuta daude egoera hortara. Beraz hortik ere badago animaliak moldatuta daude, baina patogeno horiek gizakiaren gana iristen direnean, hor dago arriskua, ez? Zoonosia edo zoonosia esate zaio horri buruz ikasi dugu egoera honetan, hor sortu da arriskua, ez da? Zoonosiak gertatzeak, gizakiontzat badu arrisku bat. Bai, baina zoonosiak aspaldikoa dira. Zaiot, orain eman zaie, hain zuzen ere, honek pandemia eta maila notako pandemia bat sortu duelako, ez? Zoonosiak aspalditik ezagutzen dira, eta izan ditu, azkena, hilkortasunaren aldetik, arazo gehien sortu zuena, 1908an edo gripe espainola edo izan zitzaion, hori izan zen hilkortasun aldetik oso fama handia izan zuena, baina zan edut hor daukagu amorrua, hor daukagu VIH-a, asko dauzkagu, zoonosiak ohikoak izan dira. Zer gertatzen da, honek hartu duen, honen larritasuna izan da, hori kontrolik gabe zabaldu delako momentu batetik aurrera, eta alde batetik baita ere aurreko bere hurbileko parienteak edo izango ziren SARS eta MERS-en kasuan hori kontrolatu ahal izan zen, eta orduan naiz eta pandemia izan, baina fokoak kontrolatu izan ziren, baina kasu honetan horrek gainditu egin du kontrol hori, eta orduan zabaldu egin da mundu osotik, eta kolokan jarri ditu gure osasun sistemak leku askotan hori izan da benetako arazoa. Baina zoonosiak eurek ohikoak izan dira. Hori bai, ematen du hasten ari dela. Areagotzen ari direla, ez da? Areagotzen ari dela, bai, baina hori azken finean gizakia sartzen ari garen ez gerota gehiago, hau da, naturalak edo ziren ekosistemetan gerota gehiago, hau da, gizakiaren presioa sartzen ari da, aldatzen ari da erabilera, lurzoruaren erabilera aldatzen delako, aldatzen ari direlako ekosistema horiek, eta berez sekula kontaktuan egongo lirateken espeziak, kasu honetan gizakia, harremanetan edo kontaktuan jartzen ari da, ezoikoak diren espeziekin, eta hor, kontaktua egon ezkero,
Gero hor badago azarearen eragin bat, ez da, sorte zoriaren eragin bat, zeda mutazioa gertatu behar da, hain zuzen ere, eragiten duena gizakian gaixotasuna sortzea, ez? Baina, karo, zenbat eta kontaktu handiago izan, probabilitate hori gauzatzeko aukera gehiago. Eta hori da, hori areagotzen ari denez, abisatzen ari ziren, hau gerta zitekela izan ere... Ez gendun entzuten, hori ez zitzaigun iritsi, ez da? Claro, hori da kontua, ez dugu pentsatzen, ez, alako hori gertatuko denik, aurrekoetan kontrolatu egin zen, eta ez dugu nahikoa ikasi aurrekoetatik, eta honek jarri gaitu espiloren aurren alde horretatik, ez, gerta daitekela, eta gainera larria den egoera bat sor dezakena, karo, iristen da, gaixotasun bat, potentzialki gaixotasuna eragin dezaken virus bat, hau, eta harrapatzen gaitu gizaki guztiok horren aurreko defensarik barik. Bueno, guztiok edo gehienok. Orain entzuten ari da, antzap, aurkitzen ari direla, batzuk beste koronavirus batzuekin kontaktu izan da, ohikoak diren akatarroak eta eragiten dituztenak, horiek agian sortu dutela horrelako immunizazio, nolabaiteko immunizazio bat, eta horregatik ez dela horren beste zabaldu gaixotasuna. Baina, hori izango litzateke ez da nire arloa, baina egia da hori, zenbat eta kontaktu gehiago, errezagoa dela. Hala eta guztiz ere, esan nahiko nuke hemen, hitz egiten ari gara denbora guztian, ugaztunak diren, hau da, nolabait haide nahiko hurbila garen espezieen artean. Eta hor, esaten ari naiz, nahiko haide hurbila garela, zauzarra, eta baita ere pangolina, edo bere garaian zibeta, dromedarioak, eta gu ugaztunen taldean ari garelako. Segatik, badauzkagulako komunak diren ezaugarri batzuk, eta virusak moldapen asko aldatzen direnez, moldapen horietariko baten, lortzen dute izatea, modua sartzeko gizakiaren zeluletan, eta horrek sortzen duen kontu guztia. Kezkaz aipatu dozu animaliak nola jarri dugu zen igual errudunen taldean momentu batzutan, xagusarrak adibidez, baina animaliak eurak badago arriskuan. Animaliak gero eta gutxiago dira lurra planetan, datu ezberdinak entzuten dira, lurrak animalien 158 galdu duela azken 40 urteetan, ez dakite espeziak animaliko purua, guztiak ezagutzen ez ditugunez ez da erreza izango jakiten. Hori da. Hor zenbakiekin, kontu izan behar da zeri buruz hitz egiten ari garen, ez? Baina, zenbakia gora edo bera izatea, evidentzia asko daude, galtzen ari direla, espezie asko galtzen ari direla. Hor, importantea da, hain zuzen ere, eta hau lotuta dago lehen esan dugunarekin, ez? Batez ere aldatzen ari delako eurentzat ohikoa zen ekosistema. Kalkulo horiek egiten direnean, askotan, esaten dugu, oraindik ezagutzen ez ditugun asko ere galtzen ari direla, hau da, ezagutu orduko galduko dira. Biodibertsitateari buruz, ez dugu lehen aipatu, baina munduko biodibertsitate ikusten dugunean, egia da mundu ia osoan aurkitzen dugula bizitza, baina dibertsitatea ez da modu homogenoan banatzen mundu osoan zeharrez, gehiago dago biodibertsitate maila handiagoa da tropikoetatik hurbilago, eta galdu egiten da poloetarantz. Baldintzak, zorrotzagoak, gogorragoak direlako, ez, bizitzak aurrera egiteko. Altuerarekin ere gauza bera gertatzen da, itsasoaren lehenengo metroetan, itsas mailan eta hortik altuera ez oso handira arte, hor biodibertsitate handiagoa da, altuago edo oso sakon baino. Bizitzarekin kompatible diren baldintzak ematen direlako, ez? Orduan, adibidez, oian tropikaletan eta hor egiten ari den, sartzen ari den presio horrek, bai, logikoa denez, interbentzio bortitza badago euren ekosistemetan, horrek egin dezake eurentzako egokia esten, edo egokia zen ingurune hori desagertzea, eta beraz horrekin batera espeziak desagertu egiten dira. Klima gogortze batek ere, zailduko luke, ez, bizitza espezie batzuentzat. Bai, izan ere, uste da, aurretiaz egon diren estintzio masiboien artean, klima aldaketa bortitzak izan zirela hoien errudun. Orain ere, klima aldaketa badaukagu, hau da, uka ezina den, naiz eta batzuk jarretzen duten ukatzen, baina uka ezina den klima aldaketak ere badu eragina. Baina espezien desagertze honetan klima aldaketa gradualagoa denez, ez da horren faktore importantea da, eta honekin ez dut esan nahi importantea aztenik, oso importantea da, eta denok egin behar duk horren kontra. Baina prozesu horretan eragin handiagoa dute, ekosistema haiek aldatzea, edo lurzoru aldatzea,
gure sobrepopulazioak duen eragina horretan, baita ere gehiagizko ustiak eta zenbait kasutan horrek egin du espezia asko desagertzera. Bizi diren lekuakin baditzea, azkenean. Hori da, eta haien etxean sartzeak. Haien etxean sartzea, batetik. Bestetik, batzuk erabili izan direlako, arrantzan adibidez, gehiagizko arrantzak egin du zenbait kasutan, hori, desagertaraztea espezie batzuk. Antxoaren bilakaera oso gertu jarraitu dugu, eragiten digulako eta oso gertukoa dakagulako, baina horrelako beste asko gongo dira. Claro, eta hor, zorionez, neurriak hartu ziren, hau da, kasu egin zitzaien zientzialerei neurriak hartu ziren, eta joan da zerbait errekuperatzen, baina modu berean, gainditu daiteke langa bat, ja, itzulezina dena, eta hori sarritan gertatzen da ekosistemetan, ez da? Ez da horren beste zenbat espezie galdu diran, hori ere importantea da, baina batzutan, espezie konkretu batzuk galtzeak gainera, berarekin dakar beste batzuk, ez? Euren arteko elkarrekintza komplexu horietan, batzuk dakartzate, beste batzuk desagertzea, eta batzuk izaten dira oso sensibleak, ez? Edo importanteak, eta horrek dakar beste guztia desagertzea berarekin. Seigarren estintzioaz, animalien seigarren desagerpenaz hitz egiten da, hori bai, edo gehiagizkoa da hori esatea? Bueno, nik esango nuke baietz, hain zuzen esan dugun honengatik, ez? Antropozenoak eragiten duen estintzioa izango litzatik, ez? Ez dakit, nik izan optimista zen nahi dut alde hortatik, ez? Nahiko nuke halakorik ez gertatzea, edo bintzat ikusten ari garen guzti honekin, denon kontzientzian eta denok jokatzea hain zuzen ere, hori murrizteko, ezta? Egia da, estintzioak naturalak direla baita ere, eta gertatu izan dira, ez? Gure aurretik, guetorri aurretik, ez? Aro geologikoan, orain arte, hitz egiten ari gara seigarren estintzioari buruz, orain arte onartzen zelako 5 estintzio nagusi egon direla, ez? Animalien, edo lurraren ibilbide honetan. Desberdinak izan dira, ezagunen agian da azkena, orain dela 76 milioi urte, dinosauriok eta kretazikokoa, ez da? Baina horretiaz egon ziren beste 4, eta horietariko bat, 3. permikokoa izan zen gainera, espezie kopuruari eta eta familia kopuruari eragin zionez handiena. Tartean hor, arrazoi desberdina daude, sumendiek eragindako kalteak, aldaketa klimatiko handiak, oxigeno aldaketak, horiek eragiten dutenak animalien funtzionamendu, bizitza horretan, ez da? Baina, abenduan uste dut izan zela, publikatu zen badago, uste dut Nova Yorkeko unibertsitateko ikerlari batzuk proposatu dute 6. bat pasatu zaigula, hau da, 7. izango litzatekeela antropozenokoa, izan ere, permikoaren 3. handi horren aurretik egon omen zen beste bat haiek datatu dute, orain dela 261 milioi urte, hor ere estintzio masibo bat gertatu zena, eta lotu dute Txinan eta dagoen hor formazio basaltiko batekin, hor ere sumendien aktibitate importante batekin, gerta daitekena ez, badakigu, hor gertatzen bada martxan jartzen direla sumendiak, eta orduan erabat aldatzen da inguruko edo lur osoko baldintzak, berotu egin daiteke, ilundu egin daiteke, eguzkiaren argia zaigu iristen, horrek eragina dauka landaredian, landaredia hortan oinarritzen den faunan, hau da, dana da domino bat bezala ez, batak bestea dakar elkarrekin zabietan. Eta orduan, hitz egingo genuke 7. estintzio masibo hortaz. Baina bai, gizakia aldatzen du, hau da, gure onerako edo aldatzen ari gara inguruko guztia, eta horrek hori dakar. Puntu batetik aurra aldatzen badira gauzak, gainera hori itzulerarik ez duten prozesuetan sartzen direlako. Itzulerarik ez, baina agian apur bat gurekoiak izan eskero ere interesatzen zaigu animaliak egotea, animaliak ezagutzea, haien arteko antzekotasunak eta ezberdintasunak ezagutzeko, eta gure ganakoak, ze badira harreman interesgarriak hor. Bai, alde batetik, ezagutza, bera interesatzen zaigu esan nahi dut, hori badak gizakiok daukagun zerbait ez, jakiteko gogoa edo jakin min hori. Baina gainera ondo diosunez, ez da bakarrik zientzialari interesatzen zaien zerbait, sarritan hortik atera daiteken informazioa oso erabilgarria da gauza desberdinetarako. Askotan jakin gabe gainera, esan nahi dut, gauza asko ikertzen eta aztertzen dira
benetako interes bategatik, hau da, galderei erantzuteko, eta gero denborarekin ikusten da horrek baduela gainera aplikazio beste gauza kontu batzuetan, ez? Baina gizakiari berari begira, hau da, orain pandemia daukagula eta pentsatuz ustezko bakuna hori noizko gongo den eta badakigu lehenengo eta behin egiten dena da probatu animalietan ia ze gertatzen den. Obioa da arrazoi evidentea daude eta da ezin duzu zuzenean ez dakigulako ze gertatuko den, ez? Baina animaliak ondo ezagutu behar ditugu, animalietan ikusteko ze erantzun ematen den, hor animaliak erabili egiten ditugu, ez? Baina jakiteko ze erantzun eman dezaken eta hortik lortzen dugun informazioa baita ere gizakiari berari trasladatzeko. Baina hortaz gainera nik esango nuke jakitea bera, ez? Badu edertasun bat eta badu balio bat gizakiok gainera balioan jartzen duguna, ez? Nik esango nuke eta hau bai gure apropioa den zerbait dena, zientzia, artea, ez? Musika, literatura, gauza horiek egiten duen espezie batek jakin nahi du baita ere, beste espeziekin zer gertatzen den, ez? Horrekin utziko dugu jakitearen edertasunarekin eta zabaltzearekin, ez? Dakitenek kontatzea eta gainerakoek ere ikastea eskertzen dugu eta eskertzen dizugu lan hori egitea eta gaur gurekin konpartitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benetan aukera hau emategatik eta gainera zoriondu nahiko nuke hain zuzen ere Eibarko udalak izan duen ekimen hau iruditzen zait alde batetik, baldintza honetan mantentzea, ez, eta aurrera egitea ideiarekin ingurumenaren eguna bera ospatzea, eta horren arira gainera, zabaltzea mota desberdinetako ingurumenarekin lotutako ezagutza, ideia ezin hobea delako beraz, zorionak. Ados gaude, eskerrik asko.